hau da, datu baseek lurraldean gaineko adierazpen bat dute. Honek azkenean, dimentsio berri bat irikitzen du datu horien interpretazioa eta azterketa burutzeko. Eta edozein datu base edo datu base kudeatzeko aplikazioa zela, datuak gorde, gurutzatu, aztertu eta irudikatzeko aukera ematen dute. Irudikapen honetan sartzea arlo geografikoa eta gurutzatzeko garaian ere lurraldearen gaineko gurutzaketak egiteko aukera ematen du. Pixka grafikoki ikusteko, izango litzakena da, azken lurraldean gainean edo mapa digital baten gainen dakaun puntu bateri klikatu ezkeo, azpitikan daukan datu basea kontsultatu daiteke, bai formulario bidez, edo baita ere taula bidez ere. Azkenean hemen genuen puntu honen adierazpena datu basean izango litzake hemen aukeratutako erregistro hau. Orduan da azken datu base bat, access batekoa, Excel bat edo zein Oracle edo Postgreseko datu baseak izan daitekeena, baina lurraldean gaineko adierazpen bat. Honek lehen esan duen bezala, ikusiko dugu ze bide berri zehatzen dugu. Gehien bat, ondelako datu baseak edo, bi alor nagusitan edo, lan egiten da, udaren kasuan, ondarea eta azpiegituren katalogazio ordenatu bat edukitzeko aukera ematen dio, eta gero mantendu inbertsio edo planeamendua garatzeko bideak irikitzen dizkio. Hemen ikusi daiteke, gero ikusi duen proiektuan barrenean, informazioa anabasa guztia pixka bat ordenatuta edukitzeko aukera ematen du, eta lurraldean gainean ere adierazita modu ordenatu batean. Eta gero hauen gaineko azterketak egiteko aukera. Eta enpresen kasuan berriz, geolokalizazioak aukera ematen du lehiakideak lehiakideen kokapena ikusteko, kontzentrazioak, bezeroenak ere, kontzentrazioak aztertu eta ekintza guneak definitzeko aukera irikitzen du, hau da, marketing ikuspegi batetik edo, tiroa pixkat edo kanpaina afinatzeko aukera irikitzen du, eta hau da eta indarguneak lurraldean gainen adierazteko. Nun gauden, nun ez gauden, sektoren araberako bandaketak, eta bar. Azkarre edo baldin badi joa, dozein momentutan moztu, dudari baldin baduzue. Eta pixkat hemen ikusten, kontzentrazioen kasuan, hemen sektore zehatz bateko enpresak nun kontzentratzean ikusi daiteke, hemen ikusiko litzake ilunago dauden puntutan kontzentratuko liak enpresariek eta lurraldearen gainean ikusiko genuke nun dakaun kompetentzia gure inguruan. Eta modu grafiko batean ere, errepide nagusiak adierazita ikusi aztertu edo zerretan gainean. Gaur egun, teknologia librean teknologia librean oinarritutako produkturekin egiten dugu, gehien bat eskura daudelako, prozesuak azkartzen ditulako eta merketu ere. Dula 8-10 urtera arte, mota honetako software gehiena pribatikoa zen, lizentzia kostu garestiekin, eta gaur egun software libreak edukien evoluzioakin, pixkat asko merketu eta abanikoa ere asko zabaldu da. Gero, datuen liberazio ere garrantzitsua da, gaur egun open data filosofiaren garapenarekin ere, datu ugari, gehien bat, soziodemografikoak eta bat asko liberatu dira, eta honekin ere azterketa horiek egiteko bidea zabaldu da. Gero, euskerazko tresnak dira, mota honetako software pribatiboa esan ezagun nahiko mugatua da, eta gehien bat ere ingelesez eta erdaraz garratutakoa. Eta orduan, teknologia librearekin eta komunitateen garapenarekin esan ezagun, adibidez gutxienez bi programa daude euskeraz daudenak, eta hori ere, guretzako ere, bezeroi zerbitzu emateko garaian ere, garrantzizkoa ikusi dugu. Gero, lizentzia kosturik eza, hau da, organizazio koordenagailu guztietan instalatu daiteke migrazioan gabe, eta aplikazioak neurrire egokitzeko aukera ematen du, da. Esku sartzeko aukera ematen du eta pixkat
programa edo software handiak eta 1000 botoi ez betetakoak eta ematen duten beldur hori gainditu eta pixka bat neurrira egiteko aukera ematen dira. Horrego puntu izango ditzake, geomarketinga, definizioa berez, instrumentu kartografiko eta estatistika espazialerako erraminten bidez, gizarte eta ekonomiaren errealitatea ikuspuntu geografiko batetik aztertzeko tekniken dultzoa. Azken finean, lurraldean gainean, demografia, ekonomia eta bar, aztertzeko teknika da. Honek ematen digun aukera da, bai, bezeroak aurkitu nahi diteunean definitzeko, demografia aldetik, beti jartzen adibidea da, baina haurtzendegi bat irikin nahi baldin badeu, jakin nun egongo dian, 25 eta 40 urte arteko biztanleek nun kontzentratzen dian. Ze auzotan, ze zonaldetan, horrekin ere pixkat negozioa edo lekuak zehatzeko. Kokapena eta kontzentrazioa aztertzen dira. Kompetentziaren azterketa egiteko eta hauen kokapena zehazteko, ikusten da zonalde baten. Ze asko dela, adibide batzuk ikusten dira, bero mapakin, adibidez, bengo mapa honek adierazten du, denda, nahiz batzen ze motatako dendak zian, denda zehaz batzuk, nun kontzentratzen zian gehien bat, hiri batean. Orduan, hemen bertan, gehien txundak edo kontzentratzen ean daikun irikitzea, izan horitzak kompetentzia ondo irikitzea, zera, burruka gorra izango zen. Orduan pixkat, geomarketingak hori abidetzen du aztertzea mundikan zatzen da. Datuak zuk ematen. Bai, datu korporatiboak izaten dira, gu beti datu horiek enpresaren ari dira, enpresaren zerbitzari eta dute dira, eta azken finean honek egiten dezuna aztertu zure kompetentzia, zure bezeroak, baina beti maila internoan. Hemen adibideak daude, beti maila internoan izaten da. Hau dana, ez da Google Mapsen gainean edo zehatzen. Osea, publikoantzako irekia ez izaten noski. Eta, esaten duna kanpaina edo denda berrien kokapena zehazteko. Orduan, pixkat, iteana da edo lortzeana da marketing kanpainetan, gizarteko talde zehatz batera, heldu nahi baldin bada, kanpaina hori zehaztea. Edo merkatuen ezagutza sakonagoa edukitzea, salmentak, zonaldeka eta ibilbideak diseinatzeko aukera. Salmenta zonaldeak ikuste baldin badu zonalde baten ez gaudela eta beste baten bai, pixkat ibilbide hori diseinatzeko aukera. Eta bai, beste adibide izango litzake, demografia ikuspuntu batetikan, puntu gorriak interesekoak zein izango ziren ikusteko aukera ematen du. Adiz, demografia datuak eta udalerri zazpiko mailan, sekzio zentral mailan, diaga honak eta estadistiko edo, inek eta ibiltzen dituenak badaude. Hor, 5 urtetako adin taldeetan manatuta dago, osea, datu publikoak ere badaude. Azken, enpresenak eta norberak izango horiak alde batetik, baina datu publikoak ere, menditzeten data filosofia horren barnean, eskuratzeko aukera asko zabaldu da. Edo ikastetxe guztien katalogoa edo datu asko daude. Egun pixkat. Gero izango litzake beste hanka bat edo katalogazio espazialana, azken aktiboen katalogazioa lurraldean gainean, eta aktibo hauen lokalizazioa ezaugarri ezberdinak ez. Hori ikusiko demoan ere, eta bueno, zuzenian sako naiz pixkat ikusteko, adibide bat ekarri deu. Nadiko udalerriari lotutakoa eta hitzein duen azkenen datu basea eduki ezkero, ez kasu honetan enpresa direktorioa dago Hernanikoa, azken datu hauek udalerri mailan daude, adibide daudako baino, datu hauek izan daitezke herrialde mailakoak, eskualde maila, herrialde maila, maila nazionalean, edo mundu mailako datuak eduki ezkero ere, berdin-berdina ditzake. Orduan, hemen adibidez ikusi daiteke banaketa, enpresen banaketa sektorearen arabera eta gero esaten kontzentrazioak ateratzeko, ikusten da, dago zenae kodearen arabera banatuta daude,
izango litzake aukeratzea, hau berez, nahiko azkar egiten da gauza ikusiko duzun bezala. Industriako, ikusiko baren ditu, enpresak aukeratuko baren ditu, hemen ja ikusten da, industria enpresak zeintzu dian, baina kokapena edo kontzentrazioak ikusten ditunak, zeratzeko bero mapa deiturikoa sortze baldin bada, ikusi daitekena zuzenean da, azpiko kartografi ikusteko. Ikusten dena da, momentun ikusi daiteke udalerri baten, herrialde baten, edo dana dalakoan, nun kontzentratzeian sektore zehatz bateko enpresak izan daiteke kompetentzia, izan daiteke bezeroak. Osea, nahian bezala. Berdina ere jartze baldin badeu. Finantzak jarduerena edo, bero mapaera bat aldatuko litzake. Zentruan, ikusiko litzake nola, ikusteian nola aldatzeian kontzentrazioak sektorearen arabera, edo, eta ikusten dezuen bezala, tresna erabat euskeraz dago, eta gero lehen ikuste genuna datu basea edo ikusteko aukera ematen digu, hemen azaltze dira zeintzu dian enpresak, kasu honetan, eta klikatu ezkero datu baseko zer ezberdinak. Hau ere ja, sartuko litzake informazioaren katalogazio ordenatu honetan. Eta gero, informazioaren katalogazioetan ere, ikusten den bezala, azkenean zerbitzu guztiak modu ordenatu batean eta lurraldearen gainean eduki daitezke. Uholde arriskoan nakendu izan ez du, Hernani erretxa jakiten. Otoidean farolak, banan. Hemen adibidez daude farolak, izango liakela puntu hauek, arketak, argikeria sarekoak, sare guztiak, eta argi kutxak. Eta argi kuadrotan adibidez, sartu daitekena informazio gehiago, ez dela bakarria informazio alfanumorikoa, izik eta beste informazio batzuk, kasu honetan argazkik nun dauden kokatzeko, edo beraien eskema, interaktuatu daiteke ere beste programa batzukin, adibidez eskema guztia ateratzeko eta bar. Hemen azkenen orduan, gero, hori esaten alde batetik zeana, informazioaren katalogazioa, eta gero gurutzaketak eta esaten dituen lurraldean gainean, itxeko adibidez, aukera ematen duna da, Hernaniko atari guztik eukita eta uholde arriskua eukita, bi datu hauek lurraldean gainean gurutzatzeko aukera. Modu, errez batian, daitekena da ze portal edo ze atari hartuko litukeen edo afektatuta egongo lieken uholdeen kasuan. Hemen izan daiteke ofizina batek edo enpresa batek daukan influentzia eremuaren barnean sartzen diren bezeroak edo dana dalakoa aukeratzeko edo aztertzeko. Eta orduan, zuzenen datu basen, ikuste dituzue, 2122 puntu genezkan edo portal eraikin daude Hernanin, eta 322 egongo liake uholde arriskuak. Eta hemen edukiko genuke katalogo osoa modu azkar batean aztertuta lurraldearen gainean. Eta azkenean amaitzeko, beste bat ere izan daiteke, katastroko datuak edukita, aukeratu ahal izatea, kale zehatz bateko lokal komertzialak zeintzu dian, interesatzea zaigu, edo
edo etxe bizitzak, edo dana alakoa. Eta bueno, adibidez, katastrofo datuekin, eduki dezakeguna da, finka bakoitza edo ofizina, garaje, etxe bizitza bakoitzaren kokapena, helbidea, eta aukera edukitzea bilaketa simple batekin, Larramendi kalean dauden lokal komertzialak edo danalakoa aukeratzeko, datu basean aukeratzeko, hemen kasu honetan 23.000 erregistroko datu base bada, eta ikusten zuen bezala ere, programa hauek nahiko arin erabiltzen dituzke. Hemen edukiko dituzke, Larramendi kaleko lokal komertzial guztiak, hau da. Informazio ezberdina lurraldean gainen kudeatu eta gurutzatzeko aukera ematen dute. Eta alde batetik katalogazio mantenu eta barretarako, eta baita ere ikusi duen bezala, geomarketing ikuspegi batetik edo fenomeno ezberdinen kontzentrazio ikusteko, kompetentziana, ezberoena, eta galderari adibidez, udal bateko aldin badaka, sindikaitu izan ditutez, zirintzan gisa, zizketan gisa, gora eta gisa bera. Inik ez dakat, nola dakaten, ez dakit euskal dakaten, o ze hizkuntzatan dakaten. Pentsa, gazteleraz dakatela, ze aukera litzateke euskal ezbon batea, zein molkatu edo... Hemen, azkenen, gisak dazkana dira, bi atal esan ezagun. Alde batetik handia datuak normalen, formatu estandarretan edo beti formatu estandarretan nahi dugu, baina normalian GIS libre hauek formatu asko irakurtzeko ahalmena dute. Librarian denean alik eta polivalentenak izateko. Eta gero bestea da, hemen ikusi dut aplikazioa edo QGIS izeneko aplikazioa da ispilu bat izango ditzaketa. Hau da, ez da Word bat bezala zuk fitxategia bi klikin eta aldatzen dezula. Eta da, ispilu bat bezala. Datuak irakurtzen dituen programa da. Datuak daude alde batetik eta programa estetik. Orduan, aldatzeko aukera, egongo ditzake. Eta nahiko prozesu bat eman beharko ditzake, aurkularitza batekin eta bat, baino iteko nahiko zea da. Azken hauek ere, ez dira ni ezberdina bata besteen gatikan. Bat erabiltzen baldin bakizu, besteak azkenen prozesua nahikoa hartzen. Aukerak egongo liake euskerazko bertsiora pasatzeko, ningo zeikan gabe. Esperientzia baten hori, hizkuntza aldagaian aplikazioa, hizkuntza aldagaiarekin egindako aplikazio konkretuen bat, edo GISen gainean. GISen gainean? Lurralde mailan, ezagutzak... Hoi gaindegiarentzat ere lanean eta eritu izan dut eta... Bai, behar da, gaindegiarentzat eta gislanekin egindako proiektu pare bat aipatuko dut, galdera Josumarik egin duenez. Bere garaian, eta Robert hemen dagoela eta bai euskarari ziurtagiriarentzat egin giroena izan zen ziurtagiri duen enpresa guztiak hartu eta nolabait ere lurraldearen gainen jarri eta gurutzatu aldi berean bai udalerrika eta bai eskualdeka euskararen ezagutzak, besteak beste ere hauteskunde bozkan joerak, abertzalez eta dena delakoak, errenta mailak eta bar, nolabait ere geomarketing ariketa baten bitartez ikusteko gaur egungo euskara ziurtagiri, bai euskararena, bai bikainena konzentrazio handienak zeuden eremuen antzekoa, ze beste non egon zitekeen. Eta horrela, joan ginen, pixka bat ikusten ere, zeintzuk izan zitezkeen, ziurtagiri hauen espansio eremu berriak. Hori izan zen ariketa bat, eta beste bat egin duguna, orain online dago Gipuzkoako Aldundiaren atlasean, hizkuntza zensuen nolabaiteko ustiapen bat eta representazio kartografiko bat, eta hirugarren bat, UEMako azterketa hori, lehen aipatu dana, esan dudana, baina askoz konplejoagoa zen, hain zuzen ere, hortxe gurutzatu genituelako, bai poligono industrialak, poligono industrial bakoitza, bai aktivitate ekonomikoak, establezimendu bakoitza, eta aldi berean udalerri bereko, bai euskararen ezagutza, bai zahartze tasak, bai emandako etxebizitza berriak eraikitzeko lizentziak, eta migrazio datuak. Orduan, horre guztiak ere guztien zizkigun, emaitza desberdinak.
baina bereziki hizkuntzari lotuta, esate baterako ze populazio hartu zuen, populazio hori nondik zetorren, gutxi gora bera, eta noski populazio hori ez zetorren beste kontinente batetik, auzoko herritik zetorren, eta halakoak. Eta hori gero, xe eskualde edo udalerri bakoitzerako inpakto edo aldaketa indizeak ebalatu ahal izateko. Haratago emanez, eta gu ez gara hizkuntza kontuetan jardun, baina haratago eramanez, gaur-gaurkoz posible litzateke, esate baterako, Mikelek azaldu dituen eredu horien gainean, udalerri establezimenduka fitxategiak osatzen joatea, demagun rotulazioarekin, demagun bertako langile eta gerente edo jabeen hizkuntza ezaugarriekin, eta hori guztia. Herri txiki batean behar bada ez da beharrezkoa, baina tamaina batetik gorako herrietan, esate baterako, Erlenik bazuen halako ardura bat, establezimenduak dituzunean ehundaka luze bat eta mugikortasun handikoak eta poligonotan, beraz ez ezagunak ere, aukera ematen du urtez urte berrituz, eta hori eskuragarria da, datu publikoak direlako, berrituz, aukera ematen du aktibitate ekonomikoaren gainean, informazio linguistikoa jasotzen joatekoa eta bereziki jakitekoa zein ez daukagun kontrolatuta unibertso horretan, hori bezala gauza gehiago.